Nahi arte, erokeria zoragarria da. Desgaitasuna duten pertsonentzako sorkuntza artistikorako gunea. Artea sortzeko eta libreki zein mugarik gabe adierazteko gaitasun gisa ulertzen dugu. Egun bakoitza abentura berri bat da. Tailerrean artistekin lan egiten dugu. Ezagutza berriak irakasten eta behar duten horretan lagunduz. Banaka eta haien lanetan eragin gabe, euren sormen prozesua garatzen jarrai dezaten. Teknika, kolore, material, berriak aztertzen duten bitartean, haien bilakaera ikustea oso atsegingarria da. Duratzen zara elkarrengandik ikasten dugula. Guk ekarpenak egiten ditugu, baina jaso ere egiten dugu, asko gainera. Gure ametsa borrokan jarraitzea da. Eta hastea, artista berri gehiagorekin lan egin ahal izateko. Hor kanpoan aukera merezi duten artista asko dago. Oztoporik, aurre iritzirik eta etiketarik gabe. Nahi arte gara, sormenak mugarik ez duen espazio magikoa.